Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaur Julia Itoiz dugu gurekin, edo bere rap politikoarengatik ezagunagoa den La Chula Potra. Goazen ba, berarekin pixkatxo bat hitz egitera. Ba, ongi etorri, Julia Itoiz, edo La Chula Potra, edo ez dakit nola ditu, Nahi duzu moduan, zu aukeratu. Ba, ni beti La Chula Potra bezala ezagutu zaitut, baina badaki baita ere zure izena Julia Itoiz dela. Eta igual, ez dakit alter ego horren historia edo gurekin partekatu nahi duzu? Zer izena edo hori? Bai, zergatik La Chula Potra eta ez zergatik Julia Itoiz, ez? Bai, bueno, ni ez naiz oso rapera, ez? Vale. Eta ez nago, ni ez nago txikitatik kultura horretan, naiz eta ikustea txikitatik nola jaiotzen zen eta nola handitzen zen, ez? Eta gauza gutxi dakit, baina bai ikusten nuen kanpotik raperoak beti izen bat zutela, ez? Eta orduan, hasi nintzenean hitzak egiten eta aukeratu nuen izena, eta hori. Eta, hortik aurrera, badago jende asko ezagutzen nagoela, noski Chula Potra bezala, batzuk txula ditzen didate, beste batzuk potra, potra asko gustatzen zait. Eta gero ezagutzen dudana beti dani, Julia, Julieta askotan eta hartzen dira izituko jendea edo nire betiko lagunak. Niretzako zara Julieta, ez zara La Chula Potra, eta bai, noski baiet. Kara, normal. Hori da bizitzaren beste garaia eta normal, beti danik ezagutzen nahuela, deitzea, lehen deitzen zidaten moduan. Claro. Eta gustoko duzu hainbeste izen edo izatea? Bai. Gainera hori ikusi dut, hori txikitatik Julieta hasi ziren, eta nire izena Julia izan, Julieta hasi ziren. Eta nik uste dut Julieta deitzen didatenak beti bilatzen nahi dute intimitate edo hurbiltasunaren puntu bat, eta niri egiten zait, ikusten dudanean pertsona bat momentuz Julieta ditzen didate. Da kutxuna edo. Bai, eta ikusten dut bere partetik zerbait hori kutxuna adierazi duela, ez? Eta gero hori joaten bazara lan entrevista batera edo laku ofiziala bat, Julia, ez? Edo komisariara, edo... Karo, bai, horrelako. Nola duzu izena, Julia. Ez zara hasiko La Chula Potra. Bueno, La Chula Potra, Chula Potra... Ondo egongo legoke, Kleopatra... Kleopatra! Hori oso ona da baita ere. Hori da nire bigarren diskaren tituloa. Ah, ze polita. Eta orduan, ni normalean artistei esaten diet, eta nola definitzen zara? Baina, karo, zure kasuan, izenarekin abaniko oso handi bat daukazu. Bai. Baina artista moduan edo nola definitzen zara? Bueno, ni naiz... Nik uste dut historia kontalari bat, idatzitak, eta nire historiak modu oso desberdina dituzte. Kontatu naiteke, kontatu dezaket ensaio historiko bat, baina ere rapa bat, dela historia bat, aurrentzako ipuinak, politikarekin lotuta dagoen idaiak, bai, modu asko. Ni hori kontalaria, baina daukat suerte bat, uste dut, modu desberdina egoteko. Aldu dala egon modu desberdinetan kontatzen, ez? Eta hori, bai, zu baten ondoan, gauean, mamu guztiak erakartzeko, edo Nafarroko Parlamentoan joango nintzen super gustora berrogeiak kontatzera. Edo telebistan, irratian, edo aldizkari batean, bai. Komunikatzailea edo, ez? Komunikatzailea, bai, edo historia kontalaria polita da baita ere kontzeptu hori. Bai, gainera hori nipesatzen dut, Kobazuloren garaian, hasi ginenean pertsonak izaten,
pues egongo zen, pues Xilesekin hoberena izango zela, larrua lantzeko hoberena, eta brebajekin eta gero egongo zen, pues gauan, pues hobeto kontatuko zuena historiak. Eta ni pensatzen dut estirpe horretatik etortzen naizela. Ze polita. Pizka bat puntu hijitoa, ni Jimenez naiz. Baitu? Bai, eta... Ni Etxeberria. Mira, zu hijito euskalduna. Ni Errioxakoa. Baitu? Bai, eta, bueno, gure berre aitona, joaten zen herri-zerri karro batean gauza konpontzen. Baitu? Eta nire aitona ez zuen jartzen korbata baizik eta zapia. Eta gero, bueno, dauzkat osaba izebak oso beltzaranak eta puntu hori daukate izeba bat, nire izeba sagrari, nire madrina, rumana bat bezala dela, osea, pero bueno, enpera intzungo bazuen. Ez aio gustatzen? Hombre, eske da hijitoena, gure familiako eta niritzako da orgullo bat, Noski bai. Bai, baina bera esaten du, ze tontakeriak esaten duzu, Baina hori. Eta nik uste dut hori, pues, hijito ere historia kontalariak izan direla, bai, gitarrakin, bai, bere dantzakin. Eta hori, pues, ni estirpe horretatik ere nire burua ikusten dut, edo igual bakarrik nire irudimenaren niri kontatzen dizkidan historia dira, baina, bueno, ez dakit, niretzat polita da, niretzat oso polita da. Eta zu horren parte sentitzen zara, eta hori da garrantzitsuena, ez? Bakoitzak eraikitzen duena, ez? Bai, hori da. Eta gaina oso flamenka naiz, orduan, bai, pensatzen du zerbait egongo dela hortik. Eta txikitatik, barkatu, izan zara horrelakoa, edo...? Bueno, txikitan ja eskolan, ni monje eskolan batera joan nintzen, Errotxapean, La Compasión, ja, horretzen naiz lehenengo aldia, bigarren kurtsoan, EGB-ko bigarrena, esan zidatela ze ongi idazten nuen. Bai, Bai, eta gero betidanik izan naiz, klaseko paiasa eta hori orduan, bai. Bai, ni betidanik izan naiz. Baina adibidez, pensatzen dut beste ama edo aitarekin, igual kontuan hartuko zutela horrekin eta esango zidatela, zu pentsatu, zu idatzi behar duzu mundu honetan, izan altzara kasetaria edo ez dakiz ere, ez? Baina inoiz ez zidan, inoiz hori esan. Eta ni banekien, baina puntu superficial batean. Claro. Eta 54 urtekin batean ikusi nuen nire burua, baina, bueno, zu jaio zara idazteko. Horren daukat 50, hori 6 urte pentsatzen, bizi nahi dudala idazten, eta idazteaz, eta itxaz. Claro. Ze garrantzitsua den, ez? Txikitatik horrelako oinarri bat izatea eta bultzada bat, ez? Jasotzea bai eskolatik, bai familiaengatik. Bai, orientazio puntu bat, bai. Ni hori ikusi nuen Kuban. Kuban hori, ikusten zuten aurrak. Oso ongi dantzatzen zuela, ja, dantzaria. Eta bat zegoen lan asko. Musikaria, musika. Baina Kuban dago kriston... Bai, badago lan egiteko dantzariaz eta hori. Eta gero medikoa izateko, kasetaria. Ni pensatzen du Kuban jaioko banitz, hori, igual, kasetaria izateko, edo Fideleri diskurtsoak idaztera jarriko zidaten. Adibidez? Edo igual hor politika igual. Kriston rollo botatzen ditudalako. Bueno, hori hori da, oratoria, edo zaten dute politikarien behar dutela, ez? Bai, eta dialektika eta hori... Eta gainera da, gu hitz egiten ez bagenu, primatea izango, beste primatea bezala izango ginen, eta gara gizakiak hitz egiten dugulako, ez? Orduan hori, ni asko disfrutatzen dut. Hitz egiten, bai, eta idazten, bai. Ni jartzen naiz etxean, ordenagailuarekin, eta hasten naiz idazten, eta jaten naiz mundutik. Eta zer inspiratzen zaitu idazterakoan? Zertan inspiratzen zara edo? Bai, bueno, ni punk garaiatik etortzen naiz, ez? Eta orduan, niretzat politika edo nola dagoen mundua. Gero dauzka nire abestiak maitasunaz edo ongi pasatzeko edo, ez? Baina ni batez ere politikari buruz edo nola dagoen mundua, ez? Nire denuntzia, nire salaketa, nire salaketa, edo ere nire ideiak nola pentsatzen duen izan behar ziren gauza. Plazaratu edo... Bai, edo rapan inbiltzen nahi zenez, hartzeko besten buruan, ez?
Rapa da, bueno, adibidez, baita hitz egiten dugu normalean gaztaroari buruz, eta gaztaroan nola artea eragiten zaituen, eta zuk uste rapa oso eraginkorra dela edo asko heldu daitekeela gazteriari? Bueno, nik ikusi dudana nire esperientziarekin, nire rapa batez ere ailegatzen da nire adineko jendeari. Ni pentsatzen dut azkenean rapa komunikabide bada, baina mesua, ni ez naiz jarriko erdibiluzik, bueno, erdibiluzik jartzen naiz. Baina orain badago rollo bat konsumista eta droga aldetik, eta hori nire burua ez dut ikusten, ez? Nire beste gauza. Eta orduan askotan esan didate, baina igual 70 edo 60 urteko pertsonak, niri ez gustatzen rapa, baina zurea bai. Eta nik uste dut bi gauzengatik dela, nire letrengatik, baina ere nire basearengatik. Egin didaten ere bi diskak School Expulsion, Santi Noriega dela kriston produktore musikala, eta jazz mundutik etortzen dena, eta ere Joan Berenguer, eta orduan musika du kriston kalitatea. Ez da hartu ordenagailua, eta egiten dute ordenagailuarekin oso gauza polita, baina hori jartzen badaduzu benetazko bateria, soinua da, eta kriston gitarra, eta teklao, eta koroak, eta hori nabaritzen da. Eta nik uste dut, ni bezalako jendea edo handiago dauzka belarriak ohituta hori olako musika sartzen zaio errezago. Baina gero, askotan, igual nago kontzertuetan, horretzen naiz askotan, nengoen Errotxapean, jaietan, nire amaren ondoko taberna batean, nire amaren etxearen ondoko taberna batean, eta nire nengoen bere zeroekin, eta batean ikusi nuen neskatxo bat, txoni bat bezala, txoni bat, Errotxapeako txoni bat, ez? Eta gainera hori ikusi nuen eta nire pensatzen nuen, bueno, hau joaten da lan egitera, zen hori imaginazazu, zeukan hilea tintaturik rubiaz, eta hori oso polita piercing, baina arropa lan egiteko arropa, ez? Eta gelditu zen, ez? Eta batean bukatu nuen rapa, eta zan zidan, buah, eres la puta jefa, eta ni pentsatu nuen, zen maja, eta gainera eskiko zen hori larun bat, auzoko jaiak edo etortzen zen lanetik edo joaten zen lanera, ez? Eta niretzat hori izan zen, kriston piropazo. Ze guai. Batez ere gaztea delako, baina ere etortzen denean, aitona bat esaten, igual 36ko udaren oroimen batean edo, eta etortzen da eta jo nola gustatzen egin duzuna, unkitu nau, hori ere piropo ere handia da niretzako. Nik uste dut kalitatearekin ailegatzen zara gero eta jende gehiago hori, ez? Eta nire musika kriston kalitatea du. Ez dut nik egiten dudana. Eta gero, ni sinesten dut nire hitzak. Pentsatzen du nire punto ahula da nire ahotsa. Ez dudala inoiz landu, eta ez dut ongi arnaz hartzen eta olako gauza. Baina puntatu naiz musikako eskolara. Momentuz pasaude, oraindik Joaquin Maia, Joaquin Maia eskolara, eta bera hartzen didaten, sorteo da agolako. Eta kriston gogoa daukat nire ahotsa, nazkenean komunikatzaile bazara, zaindu behar duzu, eta gainera da muskulo bat, eta adinarekin galtzen duzu indarra beste gorputza osoarekin gertatzen den moduan. Eta orduan pensatzen dute afinatu behar da teknika eta, hasiko, posible den... Eta gainera guztia landu daiteke, bai. Pentsatzen dugu ez, artearen kontua guztia dela talentua, ez? Edo daukazu edo ez daukazu, baina ez da egia. Bai. Zerbaitetan ona izan zaitezke, baina baita ere formakuntzarekin, lantzea horrekin, ez? Bai. Hombre, eta adibidez, tresna musikalarekin, igual baduzu Stradivarius bat, zure soinua izango da la hostia, ez? Baina biolin batekin, ikusi nuen pelikula bat zela, beltza bat oso ona zela piano klasiko jotzen. Eta joan zen gira bat egitera Estatu Batuetako hegoaldera. Eta kriston movida du razismoarekin, ez? Eta azkenean bukatzen du giraren gauan, bukatzen da bere guardaespaldasekin txuria bat zela italiarra,
taberna batean. Eta esaten dio italiarra, hau sona da pianokin, eta orduan esaten diote. Torri ez, baina bera zen konzertista mundiala. Eta bazegoen piano txiki bat hor, eta azten da jotzen, sartzen da bere jasa, eta soberan zeukan eta egiten du kristona. Nire hitzak nik uste dut direla oso onak. Nire ahotsa lantzen badut, izango da taberna horren pianoa, baina hitza batekin, ongi, hori, alden guztiarekin hobeto izango da. Bai, eta hori, eta gainera, inoiz ez dut kantatu, baina gero eta gogo gehiago ateratzen zaizkit kantatzeko beste gauza da. Lirikoagoa edo, azkenean raperoen artean rapa egitea ez duzue kantatzea edo dela esaten, pentsatzen duzue, edo definitzen duzue beste modu batez. Bai, ez desberdina da. Ez da kantatzea da, rapa egitea da beste gauza bat. Rapa da ritmo gauza bat. Claro. Gero sartzen badiozu... Ritmoa eta poesia, ez? Poesia, bai. Baina rapeatzea. Rapeatzea da ritmoa, ez? Eta zu sartzen duzu, adibidez, sartzen baduzu hija, pija, fija, hori egiten duzu hitzekin ja ritmo, eta gero sartzen duzu eta egiten duzu, ez? Baina gero dago, soinu gehiago sartzen badiozu, hobeto da, ez dakit. Azkenean ikusten dut, botatzen baduzu mezu bat, da jendeari ailegatzeko, eta gero eta hobeto egiten baduzu, ailegatuko zara gehiago, sakonago, eta jende gehiago hori orduan. Siguiente. Nombre. Yula Potra. Tipo de arma. La palabra. Calibre. Braumer VMA. ¿Почему вы хотите выполнить эту миссию? ¿Por qué quieres hacerlo? Estoy hasta el coño de esos carcamales. Después de desvalijar un Estado, aún se permiten el lujo de dar lecciones políticas. Esto tiene que acabar. Он безжалостный не имеет границ. ¿Докуда вы хотите дойти? ¿Hasta dónde quieres llegar? Aniquilación. Escarnio. Un Rocher Vision. Интересно. Вперед. Dale, mija, dispara. But I had to jump. Salud es bienestar, físico, mental, social. Te puede tocar vivir junto a la planta nuclear. Un gel maldito, tu cuerpo pidiendo hidrato chupito. Pasarte con la droga, follarte una mala polla. A veces cosas del sino, nacer en un hogar frío. Crianza in vitro, sin abrazos, solo potitos. Abandonado en casa del vecino, extraescolares. Y luego toda la vida intentando consolar a tu niño interior la falta de cariño. Son cosas que pasan, mala suerte o karma, mala cabeza o vagancia. Niño Jesús, me quedé como estaba. Amputación, radiación, depresión por millones. Deseando el año 15 putos días de vacaciones. Pero luego hay enfermedades, los socios, sus síntomas electoral. Sistema de partidos, manipulación. Nacer y morir jodido en esta farsa sin bastante. Es el negocio que tu pueblo querido. En este caso hay enfermos y virus y putas ganas de levantarnos de la cama. Que la mierda del trabajo tira pa' abajo el alma. Y ellos del escaño podrido al enchufe amigo. Engendros del pelotazo, ovarios y cojonazos. Chupando del tarro, sobrados de aporofobia. De cargo político, chacha por la puerta giratoria. Por donde pasa el sociópata, bazofia. Endesa, Fenosa, Telefónica, Iberdrola, Enagas, Acciona, HC, Energía y Abengoa. Guindos, Cabanillas, Martín Villa. Primero la vendo, luego soy tu chapero por calderilla. ACBs, Borrell, la tucha Cendros. Este sí, este no, el negocio me lo como yo. Serra, Solana, Barcina, Tocino, lo mío. Virgen del puño, lo tuyo. Dietas, black, putas y vino. Caciquismo,
del PSOE, PP o el despiporre autonómico, garito meritocrático, venden secretos, bienes públicos, dan permisos, se saltan requisitos, delito, delirio, mucha chorrada, todo remilgo. Y de estas mierdas compactas hay 2 puntos y aparte Aznar, el enano y el tonto Lava de González, jefes de la banda, mediocres gestores, sistemáticos ladrones, chusma, fantasmas, malhechores. ¿Qué dices del sevillano, villano, fulano, mal bicho? Vanidad elevada, AN por infinito, irresistible, porcino, engreído, pica, playboy, traidor, pardillo, asesino, obrero socialista, currito neofascista, deletrea su carrera, GALOTANMIERDA. Ahora diseña joyas, no me jodas, saco push, rata de Moncloa como Aznar, cagarro electoral, coleguita del tío Sam, sonrisa equina, cookie falangista, mierda del Franco Style en la Spain de pandereta, 2 axiomas, tú idiota, todo es ETA, de Galicia, Melilla, de la telita, de la Gaster, de la Gürtel, impúdica, púnica, armas de destrucción masiva, sospechoso coche bomba, del Escorial a Irak pasando por Atocha genocida. Junto a Paca y el Bribón son los mayores delincuentes que en el siglo XX parió su España, en un territorio que era un chollo desde Europa, chocó el caudal de fondos con los estadistas bobos que junto a Paca y el Bribón son los mayores delincuentes que en el siglo XX parió su España. Desvalijaron, contaminaron, negro, marrón, gato, cazar ratón, café con leche. Plato de capitales, reino de carcamales, asociación de criminales. Dale putero, dale, sociedad fosilista, coca y arcipreste, teita, lelo, cortoplacista. Un delito tan extendido no es delito, es estilo. Con reyes tontos y parlamentos vendidos, de Granada, Navarra, caña, caña, la una grande y libre, maldito país. Nik neukan, badaukat zuzendari bat esaten duela beti, oholtzara igotzen zarenean, eman behar duzula, duzun guztia ez, eta super eskuzabala izan behar zarela ez. Horrela sentitzen duzuzuk ere? Bai, baina adibidez, inoiz ez dute zer hartzen ego baino lehen. Badago jendea behar duela birra, alaporroak, edo zein gauza, eta ni flipatzen dut nola alduten, ni hartzen dut birra bat eta ja gelditzen zaite iztarria lehorrago, eta porro bat berreko banu, joango zen burua ez dakinon, ardun hori ez. Ni ezer, supergarbia, ongi deskantzaturik eta gero eta hobeto ensaiaturik, ez? Eta gero joaten naizenean, egon aldira 2 pertsonak, 20 pertsonak edo 4.000 pertsonak, eta ni ematen dut momentu horretan aldudan guztiak. Eta gainera ikusi dut, 2 pertsona egon naiz igual 10 pertsonako kontzertu baten, eta izan da oso polita, azkenean zaude pribatua egiten. Baina hori igual da estremo bat, ez? Eta gainera izan zen barnan, joan nintzen Euskal Etxera, eta bakarrik 10 pertsona eta 4 zirene lagunak, ez? Baina izan zen oso polita, oso ongi pasatu nuen, ez? Baina badago neurri bat, ez dela 10, baina ere ez dira 4.000. Bai. Ni gustatzen zait kabaret, ni 200 pertsonak, 200 pertsonak eta hurbiltasuna, hori da niretzako neurri hoberena. Ez zait gustatzen iztenatoki oso handia badakit, jendea hortaz dirua ateratzen dula, eta da negozioa ez. Eta joaten bazara 300 pertsonaren aurrean egiten, behar duzu, ez dakit zenbat kontzertuak batekin ateratzeko. Hori da. Eta ni ulertzen dut, baina niretzako, eta gainera ikusten du, ez dut ikusten ere burua 80 urtekin holako eszenatoki batean, ez? Eske bete behar da, mugitu behar zara, ez? Da beste gauza, eta gainera ez duzu ikusten ongi jendea, baina ikusten dut, Txabela Vargas bezala, 80 urtekin, eszenatoki txiki bat, intzuten dela, esaten baiate, beste egunean malakin, ez guapa, bera entzuten zuen primeran, eskerrik asko, hori niri da gehien gustatzen zaidan esparrua. Hurbiltasun hori eta hor sortzen denez ikuslego eta artistaren arteko erlazio. Bai. Azkenean da, nik uste dut dela, beste egunean esaten nuen beste elkarrizketa, mesa bat bezala, ala akelarre bat bezala, eta azkenean olako gauzak beti dira
taldea batzeko eta energia batu, eta energia batzen duzunean zerbait magikoa sortzen da, magia delako ikusten ez dez energia, baina hor dagoena, ez? Eta orduan, MC, Master of Ceremony, ez? Da bideratzen duena, ez? Eta ni bat, hori, adibidez, ikusten baduzu Billie Eilish bezalako kontzertu bat, orain ja, hasi da alaitze pixka bat bere rolloa, ez? Baina, hori, sartzen zara rollo oskuro batean, ez? Oso polita, joaten bazara kriston heavy talde batera, buah, kriston estanda egiten duzu, bai? Eta joaten bazara, izaro kontzertu batera, joaten zara Euskal Herriko edozein baso digitala, ez? Bere ahotsarekin, ez? Bakoitza dugu gure, eta nirea da, hori, niz batez ere hitz egiten dut abestien artean. Eta hori da, gehien gustatzen zaidana. Abestien artean daukazu hori historia, bai, eta da, gainera da, gehien gustatzen zaidana, eta esaten didate askotan dela egiten dudan oberena. Hori ere egiten du Ara Maliken, biolin jolea. Bai? Bai, bere historia kontatzen du, bale. Abestien artean kontatzen du, gainera bere historia non txikitatik bai. zuen gerratik eta guzti hori. Bai. Eta bitu. Bai, ni kontatzen dut abestearen historiak edo nagoen lekuan, ez dakit behin joan nintzen murtxantera, eta esan nuen, murtxante, eta enteratu nintzen, 1909 joan zirela azken morizkoak murtxantetik Nafarrokoa. Eta hori, nengoen hor kontzertuan eta zeuden neska talde bate aurrean, eta nire euskal rollokin eta batean, azkaz eta gelditu, ikusten duzu dena hortik, ez da batean eta batean. Zuek ez zarete naparrak euskaldunak, zuek zarete naparrak morizkak eta bai, eta... Hasi ziren? Hasi ziren, eta holako gauzak zu egiten duzu. Ni, Claro. Ez dakit, berpiztu nuen zerbait hori konozimenduarekin, ez, eta hori oso polita da. Orduan historia ere gustoko duzu? Bai, ni historialaria naiz. Historialaria zara, bale. Ikasi nuen historia eta idatzi nuen ensaio historiko bat, eta 2005 argitaratu genuen. Beitu, eta nola du izena? La otra experiencia, el libro que nadie quiso publicar a Jorge Oteiza. Eta zertaz dijoa? Euskal kooperatibismoari buruz. Sortu zen proiektu bat Elorrion, Mondragonen batera, eta zen superprogresista, demokratikoa, kultura zalea, eta bota zuten, pikutara, eta da bere historia. Kontatu zidan bere gerentea, Andoni Esparza. Eta bai, hori, ni pensatzen dut, unibertsitate batean, tesis bezala balioko zuela 300 eta piko horri dira, eta bai, eta ni historialaria naiz. Oso ondo. Eta nire abesti batzuetan, adibidez Germán abestia, edo Balkaldera, dira historia. Historia rapan bezala. Gero jartzen naiz, hori, ailegatu naiz eta naiz historia irakaslea, baina raparekin. Eta egia da, igual gazte jendea, irekitzen du gehiago belarriak, beste esparru formalak ordez, ez? Bai, batzutan hori gertatzen da, ez? Ez gaituela engantzatzen ez dakit esparru formalean ikasten duguna, ez? Baina baita ere kulturaren alde edo kulturaren bitartez, ez? Ikasi ezakegula pilo bat, ez? Kultura irekitzen du ate asko. Adibidez, ni egon naiz auzo elkarte batean urte asko, ez? Joaten bazara, trabajadora sozial bat bezala, badago dituzu rekursoak eta irekitzen dira ate batzuk eta beharrezkoak dira, ez? Baina gutzu gero joaten bazara auzokide bezala eta egingo dugu txistorrada bat eta jarriko dugu musika pizka bat. Hori beste ateak irekitzen du eta batzutan beste moduak ezin dutela irekitzen du, ez? Eta adibidez badago, igual zara aur bat, etxe destrukturada batekoa, ez? Eta batan zure auzoan badago talde bat, egiten dutela olentzeroan ez dakiz zer, eta inautiretan eta
ateratzen zara zure etxetik eta zure eskolako frakasotik edo joaten zara hor, eta irekitzen du beste ateak, ez? Horregatik, badakizu zer gertatu zen talde ekipo komunitariorekin, ez? Hori zen jendea, hori egiten zuela auzoz auzo, ez? Kulturaren bidez, ireki, ate oso garrantzitsuak, pertsonak sozialki osasuntsua izateko, ez? Eta da kultura, bai, behar dugu kultura. Eta ez ere egin dezakegu horrelako momentu batean, ez? Horrari bultzada bat edo emateko. Bueno, historialari bezala esango nizuke, beti kultura berpizten denean da dirua delako, ez? Adibidez, zer gertatu zen en el siglo de oro, etortzen zela dirua Amerikatik urrea eta bestean nola deitzen da? Plata eta zilarra asko. Eta nola bideratu ziren, konbentuak eta elizak eta jauregiak eta holako gauzak egitera, ez? Beti kultura behar du dirua. Eta orain bizitzen ari gara kriston krisis ekonomika momentua, ez? Baina ez da COVID-a, da hororki, ez? Bukatzen da gure zibilizazioaren oinarria, direla konbustible fosilak, petroleo eta orduan gure sistema ja ezin, joaten da bera. Bai, aldaketa bat behar dugu. Eta behar dugu aldaketa, eta aldaketa nondik eta horri behar da. Adibidez, badago indarra soziala oso potentea dela enpleguak, ez? Zu pasatzen zara hemen, ordu asko egiten. Jendea pasa, nekazariak, lantegian lan egiten dutenak, eta ordu eta orduk gure indarra ematen zerbaiti, ez? Eta enplegu guztia dira fosilistak, zibilizazio horretan, sistema horretan sartutak, ez? Eta jarraitzen badugu horrekin, gero eta okerrago, eta ez da egongo, faltatuko zaigu denetarako, krisis da gaudelako. Kombustibleak ez dira berriro, kombustible gure eskuetan. Ez dira berrerabilgarriak, ez? Bukatzen direna, bukatzen direna. Bai, eta hainbeste energia, izan dugu hainbeste energia, ez da bueltatuko orduan, aldatu behar dugu dena. Aldatu arte, krisiak ez da bukatu, izango, ni pensatzen dut COVID-a gero egongo da unos felices años 20, baina gero etorriko den krisia izango da okerrago, eta ailegatuko da momentu bat, ez dela bueltatuko, ez duela izango bueltatzeko, ez? Bueltatzeko aukerari. Bai, orduan, resilientzia eriketa oso sakona egin behar dugu, berriro, daukagu aberastasuna, lurra oso aberasgarria da, eta dago egiteko, eta jendea kriston indarra lan egiteko dugu, eta kriston gauzak egin dezakegu, eta igual ez dugu gastatu hainbeste kotxe bat izateko, eta lan egingo dugu beste gauzetan, konbustible hauek erreko ez dutenak. Ni pensatzen dut, prozesu hori egin arte seriotasuna oso sakona batekin, krisia ez da joango, eta orduan kultura beti da gelditzen dena. Kobazulon bezala geunden, animaliak izten, ekartzen, lurra garbitzen, ez dakizen, kontatuko zuten lur despezatu ziterenean, eta ez dakizen, baina noiz zen kulturalen momentua, dena egina, neguan, asperturik, kobaztuloan barruan, momentu horretan fijo zegoela dantza, musika eta ez dakizer, ez? Baina, ja, lehenengo beharrak beteta zeudelako. Eta orduan, nik uste dut, nola izaten dugu ze, behar dugu laguntza, behar dugu mundu aldaketa. Eta batezera, behar dugu kultura jendea. Eta gainera gu gara bizka bat esan alduguna gizarteari aldatu behar dugu gizartea. Eta igual etxe egiten duzu gai hauetaz eta jendea pizka bat deprimitzen da eta ez dute entzun nahi, ez? Baina eske prozesua fascinante izan alda, eta superinteresantea. Badago jende asko, zona de konfort batean mundu honetan, ez dela zoriontsua. Jende asko. Eta badago jende asko, galtzen duela bere bizitzako denbora urrezkoa baino preziatua dela, gustatzen zaio gauza bat egiten, eta gero bere denbora librean maitatzen duen gauzak egiten. Baina eski izan alda, gure lana, gure lana izan alda oso, eta nire bezatzen du jende asko munduan, jakingo bazuten, bere lana oso importantea da, urrengo belaunaldiaen bizitza ziurtatzeko eta jendea salbatzeko eta beste moduan joango ziren lan egitera, ez? Edo ez, orain dago jende asko kotxeak egiten eta kotxeak desagertu
desagertuko dira, baina eske desagertu behar dira gero eta azkarrago, ez? Eta zu, ni ezin izan nuen egin, jarri, hemen nago egiten, aldaketa klimatikoa egiten dutenak, jendea individualizatzen dutenak, gure hiri eredua super deshumanizatua egiten dutenak, eta ni hemen egiten. Eta gainera ni naiz, pertsona euskalduna, ezkertiarra, nire herriaren alde daukate maitasuna, eta hemen nago kotxak egiten. Ni ez dakiz nola aguantatzen dut, ez? Bai. Orduan, kultura bizitza nahi badu, sartu behar da mundu aldaketa lana horretan, esaten munduari aldatu behar dugu. Nik egon nintzen Kuban, eta zegoen herri bakoitzean, nahiz eta oso txikia izan, salsa jotzen duten talde bat. 2 pertsonak, 3, 4 baziren, bueno, pues ongi polita zen soinua, 3 baziren gehiago, 4 baziren ja, la hostia, ez? Asko ziren zaharrak, ni pensatzen dut, irraultzatik hor lan egiten zutena, ez? Baina herri bakoitza zuen, eta herri bakoitza zuen dantzaldi bat arratsaldero, gero zer jaten zuten? Arroza, frijoleak eta letxuga. Nola zeuden? Bueno, beltzak, superaltuak, fibra, elastikoak, esasuntxuak, ikusten zen aitona amonak tentek bibiltzen, osea, osasuna dute, dantza dute egunero, bai ez dute jaten dugun kakakeriak. Ikusten zuten gure zapatiak, ze polita, baina ere zapatiak ni pensatzen dut, ez dutela ere ematen zoriona, ematen da, orduan hori badago hor aldaketa bat egin behar dugula, eta askoz divertiagarriagoa izan alda mundua, eta ez dakiz ere geunden esperon. Eta kultura, ere badago jarrera bat, nola jende asko bizitzen da subentzionetik eta ez dute politikan sartu nahi, ez? Eta gero badago, garai honetan, nik uste dut oso momentu dekadente batean bizitzen ari garela, ez? Eta dekadentzia horretan badago gazteri mugimendu bat esaten carpe diem, ez? Eta ulertzen dut dena, baina ere, esaten du, nik uste dut hori sistema nahi duela. Jende gaztea... Onuragarria dela sistemarentzat. Bai. Esatea, ni carpe diem. Azkenean, carpe diem guztiok ailegatu behar dugu, dute kriston egia. Carpe diem da bizitza, ez? Baina momentu horretan ez dakizu hasi Siriara, esatera, carpe diem. Ez dut asko jarraitzen, adibidez Palestinako rapa, baina ez dakit bere hitzetan... Segurazki ezberdina izango nintzatekeela. Bai, ez dakit egongo diren, jo Chanel, jo Balenciaga, ez dakit zer, ez dut jarraitzen. Igual daude hor, esaten, a la mierda, Palestinak, judutarra, ni Chanel, ez dakit, baina ez dakit. Orduan, hori, izango nuke kultura mundu, ni ez naiz lan egiten kulturaz, gustatuko litzaidake, pero ez... Zaila da, eske hori gertatzen da baita ere batzutan, ez? Bai. Nahi dugula, baina baita ere zaila dela hortaz lan egitea eta hortaz bizializatea. Bai, ez dakit, ni hartuko nuke Nafarroko autonomo guztia. Zenbat, benetazko iturgintza biltzen diren autonomak, elektrizista, jarriko nuke, irudi bat, ez? Eta kulturatik lan egiten dutenak. Igual ikusten duzu, beste badaude milaka elektrizista, eta 2 abeslariak, ez? Baina ez dakit noraino. Ez badago jende asko kontatu batekin lan egiten dutena, baina gero badago hainbeste autonomak dauden, ez dakit. Eta nik uste dut autonomoa izatea da zailena. Bai musika, bai elektrizitatean, eta ez dakit, ez? Ez dakit. Niretzako oso zaila da edozein autonoma izatea bizitzeaz. Ez dakit. Eta kulturan, gero ikusten dut abez Txutxin Ibañez ez, kriston enpresario da. Lan egiten du asko. Eta oso ongi eta ikusten duzu nola berritzen den, eta ez, langile autonoma bezala, netzako da adibide bat, Baina gero daukat nire laguna, hasi ginela kaldereria kalean hor birrak eraten, porrak erretzen eta etorkizunari gabe punk hor ibiltzen. Eta ikusten dut orain margotzen, bere familia osoa eramaten duela eta
bere emaztea, zaintzen du etxea eta aurraz, eta bera lan egiten du 4 pertsonarendako, ez? Eta esaten du, hau da nire adibidea, nire ejemploa da, ez? Bai. Eta orain zertan ari zara edo horretan, horretan bukatzeko edo zertan ari zara? Bueno, orain ni naiz 3 haurren ama. Eta gero daukat ama bat 89 urtekin, ez? 89, bale, guau. Bai. Badira. Bai. Orduan, bueno, pues ni lan egiten dut ama txeko Andrea, ama eta alaba, ez? Orain dela 5 urte eman zidaten errenta basika. Eta, bueno, niretzat izan zen, egon nintzen, lehenengoa izan nituenetik 10 urte bete arte lan egiten eta bizitza bilatzen. Eta batzutan, kontzertu batekin ordaintzen nuen elektrizateko faktura. Osea, egon, ez dakiten nola egiten nuen. Abukatu nuen, sarpullido batekin hemendik eta hemendik, erduritasunaren eta estresaren gatik, ez? Eta azkenean eman zidaten. Eta hortik aurrera, ni egon naiz errenta orduan, horregatik justo izan zen hori jaso eta bapater esan, ni datzi nahi dut. Osea, ja, faktura zenean problemarik, orduan ja, nire sormena... Fokoa edo beste zerbaitetan. Bai. Baina txika, jarraitzen dute errenta kobratzen eta bukatzen ekintzen maiate, ez dakiz eragingo dudan. Nin bitartean daukat nire ratotxoak idazteko. Eta idazten dut bai abestiak, bai artikuluak edo zein gauza. Ekintzen badidatek zeren gaurki berriro kalera atera eta orduan galduko zitzaidan denbora idazteko. Ez dakit, eske aurrak, gero eta handiago dira, txikia 8 urte ditu. Eta gero eta denbora gehiago daukan niretzako, baina oraindik daukat urteak nire denbora nirea berriro izateko. Nire denbora nire 24 ordu banatzen ditut beste 4 pertsonekin, ez? Eta badaude egun asko, ez dudala, dutxatzeko, prestatzeko pixka bat, osea, ni ez, eta igual, eta mobilarekin ibiltzeko ratotxo, eta ez daukat gehiago. Orduan, hori. Baina ere pentsatzen dut, hemen ez dakigula noiz arte egongo naizen, haren, eta ere pentsatu asko etorkizunaz, pentsatzen dut etorkizunaz politika bezala, baina nire etorkizunaz, pentsatzen dut bizi behar dut orain, eta den nago hemen, eta gero, ez dakit zer egingo dudan ere bizitzarekin. Bizitzara pixka bat momentura, ez? Eta momentuan ikusten duzunarekin. Bai, egun bakoitza lantzen, ez? Osea, ez ikuste, ez egon begiratzen etorkizunera, ez du esan nahi, zure eguneroko gauzak ez dut zuela egin behar. Eguna bakoitza zaindu behar da den moduan, egun bakarra, osea, ez du gehiago kelditzen, ez da bueltatzen eta ez dakizu zer duzun. Eta gainera, egun bakoitza probesten baduzu, batzutan probestea da egon sofan. Beste batzutan da lan egitea, beste batzutan da zurekin egoteko, beste batzutan da jendean, bez? Baina egun bakoitza zaindu eta horrela. Eta orduan, hori, gaur nago hemen, baina beste egongo banintzetxean, egongo nintzen idazten. Noiz, nola llegatuko zen ez dakit, baina egunero, ni idazleetxoa jartzen, ez? Bai, ni idazleari banaiz, idatzi behar dut, izateko idatzi behar dut. Hori da. Nik izan nuen unibertsitatean irakaslea bat esaten zuena, idatzi nahi baldin baduzu, egon martzara egunero 5 ordu idazten. 5 ordu? Baina, karo. Bai, eta egingo nuke, baina hori, baina horrekin, ahora 5 ordu, igual izango banu, venga, 5 egun, 5 ordu, azako. Baina, zaude 5 ordu hor, ez dut burua pixka bat. Tizela, ez guantzat. Bai, horrela, bai. Eta gainera gauza asko ditugula egiteko ez egunen, eta batzutan zaila da, ez? Bai, baina, pensatzen dut hori, kriston novela, no esaten da? Novela. Novela ez idazlana edo... hori, kriston idazlana, adibidez, gustatuko litzaidake behin egitea novela historiko bat, ez? Baina hori da, ez da, y se puso los zapatos, y se puso el escarpín de cuero, eta dena jakin behar duzu, eta... Claro. Eta orduan kristona esaten du, hori zaharra izango naizenean. Gaina oso gutxi, no esaten da, ez dute asko
ez dut kontratorik izan. Vale. Bakarrik nire bizitza osoan 3 urte egon naiz kontratukin, beti negro, ez? Orduan ez... Pensiorik? Pensiorik ez dut. Baina idazten, pensatzen du, pues nik izango dut, ditut 80 urte, eta egon naiz super erreza nire mailan idazten. Claro. Orduan, ez daukat problemarik ere pentsioarekin. Ez dakita llegatuko naizen? Claro, egia da, hori baita ere egia da. Bai, bitartean jarraituko naiz nire gauzak lantzen eta... Gutxinaka. Hori da, bai. Eta adibidez, La Txula Potraren arloan, kontzertuak ematen eta COVID-aren egoerarekin Ezer. Mira, ni oso argia ikusi nuen lehen momentutik. Nire esparrua ziren batez ere tabernak, ez? Eta gauzak popularrak, ez? Eta, pues da, kalea jotzen dutenak. Tabernetan jotzen genuena. Gero salak, ez? Eta esparru popularrak dira, esparru irekienak. Hor edonor ailegatu daiteken. Gero daude salak. Sala batean kontzertu bat egiteko, zu jarri behar duzu dirua, ni egin dut indaran eta da nire arrotasuna, ez? Egia da, horitzen naiz. Bai, naiz emakume bat prekaria eta antolatu dut nire kontzertuak sala batean ordaintzen. Eta gainera bete zen, ez? Bueno, ni atera nintzen ez nekien zenba jende joan behar zuen, eta atera nintzenean, entzun nintzen, ze ondo. Eta, pues, 100 piko pertsonak joan ziren, eta nitzat izan zen, eta autonomoak aldetik, pues, hori da, pues, elektrizita bat, jasotzea deit bat, etorri behar duzen etxera jartzean elektrizitatea, eta egin ongi, eta, pues, hori, Claro, satisfazio hori. Bai, kristona, de autonoma, ez? Eta gero daude festivalak. Eta, festivaletan, ere, jende asko kabitzen den, badago, handiak, eta gero badago, ez morraia modu bat, txar batean esaten, baizik eta morraia jaten da Valentzian, eta da oso arraina txikiak, oso zapore handia dutenak, morraia hori txikiagoak asko daude, eta, hor, igual, festival batean igual, antolatzen duena, igual pensatuko zuen behin, igual, Txula Potra, neska, emakume, igual, baina hori, la flauta kasuetateko flauta, ez? Orduan zer gertatu den COVID-ekin? Festivalak, orain hasi dira, baina festivalak ez, orduan, hasi dira, salak, non bete, eta egin du horrela, festivaletan ibiltzen zirenak, saletan ibiltzen zirenak, zerbait badago beraintzako, eta benetan geundenak, kalera, bero gainera kalean ezin duzu egin. Orduan nik ez dakit noiz bueltatuko naizen eszenatoki batera. Ez daukat, baina ere, esaten dizut. Horain zaudela txipaldaketa batekin, ez? Ni pensatzen, ni ez dute atera eta ikusi jendea maskariekin. Ez du nahi. Eta ez du nahi jendea... Maiaren movida hori bai, kabareta egiten dudalako. Eta hori oso ongi ditzen zait. Baina jendea maskariekin eta olako sanitateko neurria kontzertu batean nik ez dut nahi. Orduan, ere, ez badaude kontzertuak, zu kontzertutara botatzen zarenean, izan behar da, askatasun hori dagoenean, bai. Maskarillari gabe. Musukatzeko. Bai. Eta gutxienez jendea erpegia ikustea. Hori zaila da, reakzioak ez ikustea, ez? Bai. Eske batez ere maskaria izango da simboloa. Ikusiko dugunean jendea maskarillari gabe kaletik eta tabernetan eta momentu hori bai izango da zerbait aurrera pauso egin dugula, ez? Eta adibidez ni hitz egiten nuen behin batean beste amakin, eskolako amak, eta esaten genuen, eta farra egiten genuen. Guia ama pandemika ginen. Nien amaten dut, 15-16 urte, orduan giltu nintzenean, nintzetik 8 edo etxera joaten. Claro. Diruri gabe. Gauza asko, bidaiatu, 3 aurrekin eta prekaria, beti Iruñan, joaten piztinara eta. Orduan batean, ni ez dut nabaritu, eta ama asko ziurazki ez dute nabaritu hainbeste pandemia. Zeren nabaritu dugu? Konfinamenduko garaia izan zela egoiztentzako, baina maskarilla. Maskarilla da, ni horituko naiz, maskarillaz. Eta niretza da, bai espetxe bat hori, eta bai agobio bat, eta ni eramaten dut urte bat etxean asko. Eta ez daukat ere gogoak
esaten dut nire buruakin, zegogoak joateko bermu batera, baina maskariakin ez du joan nahi, ez du joan nahi. Horrekin ez, joaten naiz igual herrira, eta hori oso jende gutxi gara, eta hor patioan maskaria gabe, eta igual etortzen da lagun bat, eta venga, bi lau birra, eta gustora, eta problemari gabe, baina gustatzen zait asko poteatzea alde zaharretik, baina maskariakin. Behar badut, gelditzen gara kafe bat hartzeko, baina ezki hitz egin behar dugu, baina egoteagatik, edateagatik, ez dut gogorik. Eta orduan hori kontzertuarena ez dut gogorik ikusteko, hombre, orain etorriko bat ziren, esaten. Ordainduko dugu ez dakiz zer, joateko, esaten badidate, nahi duzu kontzertu bat egin, nahiz eta maskariak izan, baina ez dut ikusi. Ez jartzen du nire burua. Jendea hor maskariakin eta maskaria da ospitaleko gauza bat. Gaixotasunarekin harremana duen gauza bat. Ez da gau bat, ez dakit, ikusten baduzu adibidez enfermo bat jaten dela kontzertu batera bere talde preferido eta ikusten baduzu, ze ongi ez, baina jende guztia maskariakin, gainera ikusten da. Baina gogotsu gaude baita ere, ez? Naiz eta maskariarekin kontzertu Bai, eta jendea, bai, hombre, jendea joaten da, jende asko joaten da, musika entzutera. Karo, eta antzerkira, bai. jendea joaten. Bai, joan nintzen Eguberrian antzerki batera, eta zen nire lehenengo salida soziala. Claro. Eta atera nintzen esaten, eskerrak mundua, eskerrak antzes lana, eskerrak antzes pertsonak, eta hombre, sumatzen, dastatzen duzu gehiago, baina esperientzia guztiak, ez? Ere orain elkartzen zara, orain dela asko ikusi gabe zauden pertsona batekin, eta atera ginenean etxetik, ez? Karo. Osea, batean egotea parkean aurrekin izan zen, jo diaten zara mendirak entzen duzu, maskaria eta bai. Baina benetan, ni pasatu arte, pentsatzen dut ez dela hainbeste geldituko. Espero dugu ez, ez? Ez que bestela pentsatzen dut, txertoak zertan, ez dute sinesten bere txertoaz? Ez que txertoarekin, jendea babestuta dago, ni pensatzen dut... Nik uste dut baietzan horrengo pausu bat. Bai, nik uste dut udan kenduko dutela, eta igual udazkenean igual badago, brotek edo ez dakit, eta igual egon algara, baina eta horrekin gauzak aldatuko dira ez dakit. Eta ni pensatzen dut, de garai polita etorriko direla, baina ni pensatzen dut probestu behar dugula, garaio politak, indartsuak eta kementsuak mundu aldatzeko. Osea, ezin gara egon, orain, egingo dut, egin ez dudana, edan, bidaiatu, gastatu, egon, eta ez nik uste dute probestu behar dugula. Interesgarria kontatu diguzun guzti hau, Eskerrik asko, hori beti gotze egitea plazera handia. Bai, eta niri gaurkoan entzutea, normalan gehiago hitz egiten dut, baina gaurkoan hor geratu naiz, zure historiak eta egin zuten eta oso gustora. Eskerrik asko aukera emateagatik, nire mezuak emateko eta hori. Eta hor ikusten dut gauzatxo bat, ez dakit guretzat den, hemen gure platoa hornitzeko. Bueno, ekarri ditut bi gauzak, eta bada hemen gelditzeko, eta ze bada etxera bueltatzeko. Pues genial. Eta, bueno, poeta naizen, egin dut metafora bat. Primeran. Jarriko nuke hau hemen, eta hau da, iragana, oraina, etorkizuna. Eta geroa. Bale. Eta hor da, bueno, hau, zezen adarra bat da, ez? Ostras, ez nekien zer zen, porque badirudi pixka bat... Bai, da... Txoritxo bat. Bai, da txoritxo bat, baina zezen adar batekin egina. Wow. Hori egina dago, Santoña espetxean, gura pasata garaietan, preso batengatik. Eta nire amona erozizion preso baten zenideei, pensatzen dut bere zenideak, bidaltzeko espetxera, ez? Gure auzokidea zen txopera etxekoa, Rotxapea, eta Cruz Juani zuen izena, eta udan galdu zuen beso bat, ezkerreko besoa. Orduan pensatzen du bera ez zuela egin, beste presoa egin zuen, ez? Eta, bueno, niretzako, hau da, gure sustraiak, ez? Guda, garaia, gure aitona amonak, langileak, baina ere
niretzako txopera etxea izan dela oso garrantzitsua niretzat hor jaiotzea eta onditzea leku horretan, ez? Eta orduan, pues da, nondik etortzen naizen gainera, pues ni nekazale errotxapea batetik pasatzen zela industrial arlora, ez? Azken hori transiziozko belaunak izan ginen, ja ez zen nekazaria, baina ez zen industriala oraindik, ez? Eta ni muga horretan jaio nintzen, eta hori, pues, zezena, pues, hori, pizka bat, niretzat da simbolo bat ere, nola bilatzen zuten jateko gure aitona amonak, ez? Abereak... Zezenetik, gero zerbait eraikitzera, ez? Bai, eta gainera, egin zuten txori bat, ez? Orduan, esaten dute, zezena da lurraren totema, ez? Eta da, lurrarekin finkatura dagoena, ez? Baina egin dute txoria joaten dela zeruara, ez? Eta orduan, nire pensatzen dut, hori, nire bizitzaren simbolo bat dela, ez? Hartuta hor tornillokin lurrera, ez? Baina zeruara eta infinitoraino, ez? Da, maite dugu txoria etxean. Ze guai. Txiko dut hemen pixka bat. Eta, oraina naiz ni hemen egon naizela. Noski baietz. Eta hau, gustora. bai. Eta hau da, hori da oparitzeko, baina gustatuko litzateke konpromiso bat hartu hemen kamaren artean. Norbaitek irakurriko du? Bai, irakurriko du. Ni irakurriko dut. Bai, eta esango didazu zer iruditzen zaizun? Bai. Eta utziko duzu zure burua kutsatu? Honekin? Bai. Oso ondo, hau da, Iruña Gerora gara elkarte ireki bat eta informala, ez? Baina oso jende interesgarriarekin konpondu egina, ez? Hemen agertzen dira, zu ikusiko duzu, ez? Norgaren. Eta dosier hau egin dugu eta pixka bada análisis de los documentos públicos en relación a la transición energética, el cambio climático y las ayudas financieras europeas post-COVID. Eta orduan pixka bada kritika bat momentu politiko-ekonomikoa bizitzen ari garenari buruz, ez? Eta gu planteatzen duguna da, nahi dugula debate bat sakona eta zientifikoa, unibertsitatekin, mediokin eta horregatik ekarri dut, eta jente sozial guztiekin, politikoak igual entzuten badute eta heltzen badira de oyentes hobeto, ez? Iruñarentzako eta Iruña herriarentzako berrozarren gaudenez, ez? Iruñarentzako guztion artean hiri eredu berri bat ateratzeko, irekitzeko, konpartitua eta sostenible, ez? Bai ekologikoki, baina bai ere ekonomikoki. Askotan esaten dugu sostenible dirudi ekologiari buruz hitz egiten garela, baina ere sistema ekonomiko sostenible izan behar da. Eta hori esaten da, ez dela bukatzen egiten duena beraztasuna, hori da nekazal mundua bezala, ez? Lan egiten baduzu petroleokin, eta petroleo ez da sostenible bukatzen da, eta zer egiten duzu zure industriakin, ez? Horrein sortu behar dugu ere, hori ekonomia sostenible bat, zirkularra, ez? Mundua sostenible bat izateko. Eraikitzeko. Eta orduan hori, ireki dugu, eta alkartea irekita dago, edo nork parte hartu daiteke, eta nik uste dut egin dezakegula beste Iruña posible dela. Askotan pensatzen dugu mundu aldatzea oso zaila dela, eta egia da, eta Euskal Herria ere, eta Nafarroa ere, eta Iruña ere, baina ez hainbeste. Eta dago jende asko oso interesgarria, eta batzen bagara olako debate bat sortzeko, eta hortik eredu bat eta hortik proiektua lortzeko, nik uste dut posible dela. Uste dugu. Eta orduan hau. Primera, mila esker. Zuei, emateko aukera... Baina nago eramango dut etxera, hemen utzi dut ez? Bai. Eta gero, hori, ezagurtzen baduzu jendea igual interesatuko zaiola, ez? Hori da kritika bat, Europatik, Espainia gobernutik eta Nafar gobernutik eta udalatik esaten ari denari, ez? Hitz egiten dute superficialki. Ni badakit politikan ere badago jende asko bihotz onarekin, baina dauden sartutak sistema krisis batean dagoela eta fundamento gehiago behar dugu. Eta orduan da krisis esaten, fundamento gutxi dagoen eta joango guazi guztiok fundamento pixka bat ematera mundura. Eta hori.
Ba oso ondo. Mila esker, Julia, Zuei. etortzeagatik. Zuei niri deitzeagatik. Eta esango dizut, irakurriko dut eta esango dizut. Bai, mesedes, bai, Jarriko zu, dizut bai. Por favor. Eta izan da placer handia, beti bezala. Berdin.